asko nota honek entzun eta entzulen artean batek baino gehiago esan dotza bere buruari. Puntxo, hau musika polite, nondik atara dabe? Labatik atara dugu, atara barria ganera. Izan ere hor Iruña aldean, badugu Aize Berri Dultzaina eta Atabal eskola taldea, eta talde honek 10 urte bete ditu. Hori dala eta, 10 urte horrek ospatzeko, CD bat kaleratu dau, eta beste batzuen artean, pieza hau dugu CD hortan. Eta horrein gurekin Asmo horren sortzailea eta zuzendaria dan Aitor Perez dugu telefonoaren beste kaldean. Kaixo Aitor, egunon? Kaixo, egunon guztiei. Eskerrik asko tartetxoa guri eskainitzeagatik, guretzako oso polita eta berezia da, así que eskerrik asko. Eta oso gustora ganera, guke onelako disko bat, onelako musika jasotzen dugunean, sekulako posa hartzen dugu, eta benetan, oso disko polita da, oso alaia, eta zer gehiago esango dugu. Benetan, asmatu duzu, bete-betean, Eskerrik asko. Nahi genuena zen nolabait, zerbait ezberdina egitea, ez? Eta Dultzainaren munduko piezak, bai arruntak edo, egunerokoak diren horiek, eta beste batzuk ere egin. Eta hori aprobetxatuz, Dultzaina ez bakarrik Atabalarekin egitea, baizik, eta, kasu honetan entzun dugun musika nahi bidez, gitarra, akordeoia, eta, beste perkusio batzekin ere jo dugu, gero beste pieza batzutan sartu dugu, bateria, tromboia, bombardinoa, eta, hola pixkat nahi genuen, nolabait harrapatu beste soinutasun batzuk, ez? Eta ez bakarrik geratu Dultzainaren manbito egunerokoan, ez? Baizik, eta, heldu beste soinu batzutara baita. 10 urte bete dozu ez. Aitor, zelan sortu zen Aize Berri taldea? Zelan edo nola zergaitik? Gauzak gehienak bezala, sortzen dira lagunarteko zerbait bezala, ez? Nik jada jotzen duen beste talde batean, eta, ikastolako lagun batzukin, eta, Iruña alboan, erraldein konpartze batean, geunekan erlazia pixkat, eta, folklore munduan gibiltzen, ez? Eta, hasi nintzen Dultzaina ikasten, eta ja urte batzuk nara matzan jotzen, eta lagun batzuk esan ziaten, hola pixkat, jarri batean ostean, ez? Hola sortu zen. Erakutsiko diguzua jotzen, eta horrengo gaztean geratu dinen, hola pixkat, baina, nik ideia gabe, ez? Nik ez nuen ikasi erakusten, ez? Nik ikasi nuena erakutsi nien, eta, hola sortu zen pixkat, lagun arteko zer, eta azkenan, behitu, 10 urten ostean, jada Iruñean, pixka zinkatua dagoen talde bat izatera, heldu gara, esperientzia polita, eta, la pixkat informal moduan sortu zen hori, azkenean, ikusten genuen, ateralia zeukala, ez? Eta, azkenean talde polit bat osatu dugu, bai. Galera, Aitor, ez da talde bat, lagun batzuk alkartu, Dultzaina jotzeko ez, horzio zer gehiago dago. Alde batetik, eskola dekozue. Beste alde batetik, ikertu egiten dozue, eta hor zabizie, pieza zarrak eta lehengo doinuak eta berreskuratzen, eta barriak ere sortzen, lehen zuk esan bezala, Dultzaina, estilo guztietan sartzen, ez, gitxi gora bera? Hori da, Piskat, hasieran jada, jarri geniten olako, hiru nahi edo hiru objektibo, ez? Alde batetik Dultzainaren, esparru arruntetik ateatzea, ez? Eta sartzea beste musikotasun batzuetan, ez bakarrik zinkatzea, urteroko jaiegunetan, baizik eta, nolabait moldatzea, besterako musika tresnek duten esparru antzerako batera, ez? Nolabait, normalizatzea hori. Gero beste bat izan zen errepertoreen asuntza, eta intzuzen hori izan zen, izan da, eta izaten ari da, ikerkuntza lanean esfortzu gehien daukagun hori, ez? Pieza zaharrak berreskuratzea, gero beste berri batzuk sortzea baita, eta gero agian euskal musikan dauden beste doinu batzuk, Dultzainak jotzeko moldatzea, ez? Eta azkenik noski, zuk esan bezala, honen guztiaren transmisioa, ez? Intzuzen, eskola bat sortzea, eta, bai Dultzaina musika, zein, kultura, edo, digamos, Dultzaina kulturan dagoen, ondare hori, ez, nolabait, beste urrengo belaunalditara baita transmititzea,
eta, bueno, azkenean, ezagutaraztea, Iruñan zein, Euskal Herri mailan, egiten dugun lana. Bueno, hemen diskontan jarri dugun zatitxo hortan ikusten da, dultzaina, soinu handia, gitarra, zoragarri hizkuntzen direla, guri tokau joaku grabatzea ere bai, Elgoibarko musika bandarekin, dultzaineroak, eta benetan, hori zoragarria da, ez da, banda eta dultzaineroak, eta ziurezko egongo dira hortako grabazio gehiago, ez da, orkestekin edo holan, ez? Bai, bueno, egin dira lan asko, ez? Adibidez, pixkat, orain dela urte batzuk, Arabako zonaldean edo pixkat prestigio egin duten dultzaineroak eltzegokoak dira, eta, orain dela urte batzuk Euskadiko Orkesta Sinfonikoarekin intuten dizta bat, oso polita, eta nolabait, pixkat, sortzen ari diren album hauek dira, esan dudanaren gatik, ez? Dultzainere emateko beste, musika esparru batzuen presentzia ere, ez? Ez bakarrik jartzea musika herrikoian baita izan behar duela bere presentzia, azkenean hori baita bere habitata edo bere ekosistema, ez? Baina beste musika tresnen parera jartzea. Eta horrelako proiektuek ez egiten duten azkenean da, hain zuzen hori defendatzea eta nolabait beste soinutasun hori bilatzea, beste musika tresna bat izango baliz bezala, azken finean hori baita. Bueno, dultzaina beti Nafarroarekin lotu dugu, ez da, baina zuk esan bezala, Araban ere badugu, Gipuzkoan eta Bizkaian ere gero eta toki gehiagotan, ez da, beti egondo ohitura, Eibarrera esate baterako, Lizarrako dultzainerak etorri dira beti, Azkoitira elzigokoak, gero Arrasaten badago eskola, Elgoibarren ere badago dultzaineroa, Tolosan ere bai, eta Bizkaian ere bai, zenbat puntutan, ez da, eta toki gehiagotan, ez? Bai, hori da, azkenean, pixkat gertatu zen gude zibila eta gero, ez, Euskal Folklore guztia geratu zen nola desagertuta, eta Nafarroan geratu zen nolabait Lizarraldean, ez, eta, antzeuden familia batzuk hartu zuten, ogibide bezala, baina, beraiek dultzainorek ziren, bere bizilaguna zapategia zen bezala, ez? Zentxo ziren horren, Montero? Hor Lizarran zen, Montero tarrak, Elizagatarrak, eta gero Pelez Lazarragatarrak, gero Donostira joan zirela, eta, baziren olako pixkat familia kontua izan zen, ez? Gero, jada, adibidez hemen Nafarroan, 60 hamarkadan, Iruñeko gaiteroak taldea sortu zenean, ordan izan zen pixkat, nolabait, hasi zen zabalkuntza hori, ez? Eta ordan gero beste Euskal Herriko toki batzutara, Gipuzkoan ere bazegoen tradizio handia, eta Bizkaian, nolabait, joaten ziren beste tokitako dultzainerak jotzera, ez? Eta ordan, sortu zen pixkat, orduan bai zabalkuntzaren ideia, eta azkenean, oso polita eta azkenean beharrezkoa da, ez? Olako proiektuak Euskal Herri osora zabaltzera, eta azkenean, Baionatik Tuterara eta Bilbotik Izabara, baitu dultzaino taldeak, ez? Orduan, azkenean horrek esan nahi du, behintzat musika honen etorkizuna, bermatu dago da, baina, guztiz. Ni hori galdezera, Ioan, zen moduz dultzaina gaur egun Nafarroan egoera, baina ez Nafarroan bakarrik, Euskal Herri osoan, nik uste gorantza doan instrumentua dela, ez? Bai, gainera, nabaraitu dugu ez bakarrik gure taldean, baizik eta orokorrean, ez? Beste talde batzukin izketan eta lan, azken 10 urtetan edo izan dela olako boom bat, eta, batez ere, jende gazte asko ari dela mundu honetan sartzen. Ikasten edo, interesa jartzen, eta ezakitakian izango den, denboraldi guztiak bezala, ez? Horren izango du bere gorakada, gian berakada bai izango du, euskalo, ez? Baina, behintzat, urte hauetan izaten ari dela, oso, ekimen asko egiten ari dira, gero baita, azkenean dultzaina beti erraldi eta burundi munduarekin lotuta dago, ez? Eta erraldoien, sorkuntza asko ari dira egiten azken urte hauetan, eta horrek ere, albidetu izan du, agian orain arte dultzaina entzuten zen beste herri batzutan, orain entzutea, ez? Eta orduan, nola baita izan da, olako, gorako da, oso handia izan da, hori da. Zuek, dultzaina jotzen ikasteko, ikasbide edo, metodo barri edo sortu duzue? Azkenean, gauza guztietan bezala, zerotik asterakoan, edo erreferentzia onak dituzu, edo, nola baitzuk sortu behar duzu zer, ez? Eta, dultzainaren kasuan, daude, liburu batzuk, ikasbide moduko batzuk, baina, egia esan, pixkatik erkuntza egiten, gertatu izan zaigu ikasterakoan ikusten girituna olako utxune batzuk zenbait gauzatan, ez? Eta, azken urteetan, batez, pasaren urtean, konfinamendu garaian, eta
Bueno, bazkenan denbora galdu, eta da, neon ginen pizkat ere, revisatzen guk geneukan metodo hori, eta, bueno, egin dugu beste metodo propio bat, eta inplantatu genuen ja pasan kurtsuan, eta, bueno, oso ongi doala, eta, bueno, ikusten dugu horrek ere, asko ikasi dugu hortan, bai irakasteko moduan, zein musika aukeratzeko moduan, ez? Hola, azkenean ikasleak maila guztitakoak ditugu, ez? Orduan, gero ere, bere maila bakoitzara moldatzeko, baditugula, lortu ditugu tresna asko. Yeah. Eta azkenean, gauza hori dira, ezakit, ikasketa prozesu bat, baina etengabekoa, ez? Ari gara erratu guztian gauza berri bilatzen, eta oran gauza berri horrek eskaintzen duguna probestatzen dugu, ikusten badugu zerbait ez doala ongi, aldatzen dugu, edo, ezakit, gadabitza erratu guztian, ez? Azkenean, olako, ezakit, metodo eta egunerokotasun horretan gauza berria bilatzen. Ja. Bai. Ziurazko Aitorria aspertuta edo gogoituta egongo zara urrengo itaunari, galderari erantzuten. Dultzaina instrumento erreza da, ala ez, ala oso zaila da. Bueno, bai askotan galdetzen dute, batez ere, gertatu izan zaigu, ez? Batatu zela ikasleak ikastera, eta gero ikusten dute benetan nolakoa den, eta gero pentsatzen dute bigarren alde betez, ez? Baina, nahiko zaila da, agian beste haize instrumentu batzekin alderatu. Izan ere, azkenean, herri musiketako tresnak oso arkaikoak dira, ez? Dute izan, hola, trompeta, saxofoiak, edo, beste batzuek izan duten bilekaera, eta ora musika tresnak geratu da, ia zen bezalakoa, ez? Azkenean dultzaina da, egur pusketa bat, zulo batzukin, ez da besterik, ez? Eta orduan, horrek badituen akatsak, ez berez gaizki gina dagoelako, baizik, eta musika tresna horrelakoa delako, bazkenean jotzen ari dena bilakatzen da musika tresnaren parte, ez? Eta bai afinazioa, eta bai enbokadura, eta dena aldatzen da, pertsona batetik bestera, eta orduan, nolabait moldatu gara, bakoitzak badu, egin esagerazioa da, ez? Baina bakoitzak badu jotzeko modu bat, zeren azkenean, eta badakikun bezala dultzaina asko entzuten da, eta orduan asko entzuten da, bai ongi egiten duguna, eta gaitzi egiten duguna ere, ez? Eta orduan, karo, moldaketa hori prozesu horrek, hasieran behintzat, ikasten hasten zarenean, zeltasun handia daka, eta zaila, eta luzea izan daiteke. Baina gero behin harrapatuta, egia da, azkenean, soinutasuna beti dela berdina, ez daukala dinamikarik, hau da, ez da, fuerte edo suabe jotzen, beti volumen berdina dauka. Eta orduan, agian, behin harrapatuta nolabait lehenengo maila hori, gero ja pixkanaka mailatzea errezagoa da, ez? Hasiera da, behintzat zaiena eta esfortzu gehien eskatzen duena. Ja. Bai, eta... bai. Dultzaina, Aitor, dana artisau berara egiten da instrumento guztiak, ala ez? Ez, gainera gertatzen da, azkenean dultzainaren evoluzioan sortu izan dira, lehen komentatu duen bezala, ez? Taldeak sortu dira, hori pasan mendeko bigarren erdialdetik aurrera, eta behi gertatu izan da, ez dela egon olako estandarizazio bat, ez? Eta talde batzuk sortu ziren, eta erdan taldeek berak izan behar ziren artisauak, ez? Eta azkean, bakoitzak egin du bere evoluzioa, eta erdan sortu dira dultzaina mota ezberdinak. Azkenan, soinu antzekoa dutela, ez? Musika tresna bera delako, baina bai daudela modelo ezberdinak. Eta erdan, bai gertatu izan da, eskolak bazakit, nolabait identifikatu direla, ez, musika tresne tipo horiekin batera. Eta ordan gertatzen dena da, azkenan aberastasuna ematen dio, ez, olako, musika tresna tipo ezberdinak izatean, baina, karo, horrek pixkat daukan traba izaten dena da, agian, dultzaina mota bata eta beste batekin jotzerakoan, ezberdinak diren horiekin, batera jotzerakoan, bagian bai daudela aldeak, bai afinazio eta timbre aldetik. Eta ordan, karo, ez dago lako estandar bat, ez? Eta ordan, jan bertzara nolabait ja zuzenean, musika tresna hori bilatzera, eskola horretara, ez? Ez dagoela, hola, bai, badaude Bizpahiru Euskal Herri osoan, nolabait saltzen dutenak eskola ez diren talde edo denda edo artista batzuk, ez? Adibidez, hemen Iruñaldean, guk erabiltzen ditugu musika tresnak dira Berriozarren dagoen Estela artista tailerrekoak,
eta ez da dultzaina da talde bat, baizik eta, bueno, berak egiten ditu, txistok baita, atabalak, eta, bueno, azken lutier bat da, baina arraroa da horrelako lekuak izatea. Normalean, hori taldeak berak artisauak izan direlako orain arte. Tardan ez dela horrelako, estandarizazio bat egin, bai. Ja. Bueno, gero zuek tokiko kulturaren alde, musikaren alde lan handia behiten dozu, ez? Bueno, saiatzen gara pixka, azkenean, lehen esan da bezala, ez? Dultzainaren musika horretan, hemengo musikak ere hartzen. Eta orduan, adibidez euskal kantuak moldatu ditugu dultzainekin jotzeko, horretik ere egiten zen olakoak, baina nolabait gehiago edo gure repertorio eguneroko horretan gehiago implantatzen, ez? Eta orduan sortzen horlako, horlako mestizaje bat, ez? Kulturarekin eta, bueno, azkenean euskal kulturaren bultzakada agian agindiago bat eginez. Ez bakarrik urera geratuz, baizik eta, bueno, beste esparru batzutara ere ailegatzeko nahi horretan. Bueno, Aitor, 10 urte pasadira, eta holan esaten da modure balantze bat egin ezkero, zer balantze ona izango da, ez? Oso ona. Bueno, azkenean, CD-aren kaleratzea izan da nolabait, 10 urtetako proiekturik handiena ez, eta, bueno, nolabait, azken urte hauetan egin dugun lan horren emaitza. Zer, bueno, guretzat hori lehen aldia da, sartu garela estudi batean, eta, bueno, gainera, komentatu duzun bezala ez pandemia baten erreian, eta, bueno, izan da, gauza asko pasazizkigu, eta, bueno, bai izan da prozesu oso polita, asko ikasi duguna baita, talde bezala ere, bueno, pixkat elkartu baituena, eta bai, bueno, ona valorazioa, gauza asko ikasi ditugu mundu hontan, jende asko ezagutu ditugu, esperientzia pila bat elkarbanatu baita, eta azkenan esan duen bezala, nik uste CD honetan islatzen dena, hain zuzen da, bueno, urte hauetan egin dugun lana, bai musikaren ikerkuntzaldetik, eta gero baita, dultzainaren munduaren, hori, guk egiten dugun lan horren, zabalkuntza horretan, ez? Azkenean, bueno, biltzen da pixkat urte hauetan egin dugun guztia. Ja, okerezpanago 15 pieza saltzen dira, ez da? 15 doinu. Hori da, saiatu gara pixkat, bueno, dultzainan jotzen dugun, holako mix bat egiten, ez? Badaude, festetako doinuak, dianak, eta arraldoi eta burundien musikak, gero euskal dantzak, kale jirak, pixkat, repertorioa alaian eginen bilatu, azkenean, bueno, dultzaina eta festa batera doazelako, baina gero ere, bueno, musika horiek esparru guztitara eramatea, ez? Eta lehen komentatu dudan bezala, jotzen ditugu dultzaina eta tabalakin, eta gero beste musika tresna batzukin. Eta egin ditugu zenbait pieza, olako pupurri batzuk direnak, pixkat nahi genuelako heldu, agian 15 pieza azkenean ez dira hainbeste jotzen ditugun pieza tipo guztietara heltzeko, ez? Eta ordan egin ditugu zenbait pupurriak, adibidez bat da, Iruñeko San Ferminetako peinetako ereserkien pupurri bat egin dugu, beste bat nahiko kuriosa geratu dena, izan da, bueno, nahi genituen sartu euskal kantuak, eta baita kumbia erritmoak. Eta ordan, bueno, hartu ditugu zenbait euskal kantu kumbia erritmoan, ez? Hain ditugu olako nasketa horiek, eta guretzako ere berriak izan direnak, eta, bueno, polita geratu da, eta nahiko kuriosa baita. Egia esan, ausartak izan zari, izan ere, gaur egun disko grabatzea gitxik egiten dabe, izan ere, zoritzarrez, edo zorionez, ez dakigu. Diskoak oso gitxi saltzen dira, eta behintzat, adore hori eukiduzu, diskoa grabetako? Bueno, hasieran hitz egiten, eta, bueno, oso argi geneukan diskoa, behintzat, disko fisiko bat egitea, ez? Gertatzen dena da, hori, joan ginenean, bueno, lehenengo alditan, estudioara, ez? Hitz egitea pixka beraiekin, eta hain zuzen hori komentatzen ziguten, gero ez da gutxiago egiten dituztela diskoak, da, jartzen dituztela zuzenean, Spotify edo horrelako plataformetan, ez? Edo, bueno, internet bidezkoetan, Miagok nahi genuen zerbait fizikoa izatea, bueno, azkenean diskoak ere badakarrolako liburuzkatxo bat, eta bueno, hor azaltzen dugu pixkat proiektu nola izan den, eta nahi genuen zerbait hori egikorra izatea, ez? Eskutan izatekoa. Nik uste dut talde bati, disko batek bere garrantzia moten dautzala, bere baloria.
Bai, azkenean, karo, jartzen gaitu bagian dultzainaren taldeen artean, beste batzuek ere orain arte diskaketa dituztenez, beren maila hortan, ez? Azkenean heldu gara, pues egin ditu 10 urte, eta orain maila hartu dugu, ez? Eta azkenean jarri gara, besten parera, ez? Eta nolabait, beste leku bat ematen dugu baita. Zer moduz doa salmenta, Aitor? Guk dakigunez, primerakoa. Gaina, saltzen ditugu bai gure aldetik, ez? Taldekideen artean, deitxe gaituzte, eta saltzen dugu gure aldetik. Baina gero ere, Iruña, eta, beste Nafarroko herri batzutan saltzen didazten baite saltokitan, eta edidez hemen Iruñan, eren egun deitu zuten, diskak gehiago eramateko, zen saldu omen zituzela denak. Begira. Eraman behar izan ditugu, bai. Posten gara. Gure aldetik, eta atea genuen abuztuaren 27an, orain dela azte pare bat edo. Beraz, salmentak, primeran, eta egia esan, ez genuen espero olako jartzuna izango zuela. Uste genuen, zer, gaina pandemia pixkat bere, espero dezaguna maia daztan dagoenez, eta nolabait 2 urte eta gero jairi gabe, musikare gabe eta hola, genekien jartzuna izango zuela, baina egia da, pertsonalki, ez un espero besteko izatea, bai. Bakizu, hainbeste musika sartzen dauzkoe, asko eta asko gehiena kanpokoa, alako baten hemengo bat ikusten duzunan, eta ganera lehia bada, bazelan ez, hori erosin bida, zalantzarik ez. Eta ziur asko, Aitor, hemendik aurrera, ekitaldi gehiago izango duzu ez, ezta? Diskoa dala eta, espero dezagun, karo, diskoarekin batera, gure izena ere ezagutzea, ez? Hori da. Eta nola bait, guk egiten dugun hori, gerozta gehiago zabaltzerakoan, euskaloak gian beste herri batzutatik, edo beste leku batzutatik, ditzen gaituzte jotzeko. Azkenean, esan duan bezala, ez? Gure lanaren emaitza da, eta azkenean, horren zabalkunderako ere, primerakoa da, CD honen kaleratze hori. Hori ze. Eta hau dena, proiektu batetik urten dau, proiektu bat, eta ganera okerrezpanago, proiektu hori zuek atarata, ez da? Diru laguntzarik eta ez duzu euki, ez da? Instituzioen aldetik eta. Diskoaren asuntoan, izan dugu laguntzatxo bat, Nafar gobernuak eman zigun, ateratzen dituzten, publikazioetarako deialdi batean, eman ziguten zatitxo bat, eta gero, gure sello diskografikoa izan da Fermin Music, eta beraiekin ere egin dugu lako intzarmen batzuk, baina egia da, diskoaz aparte, esan genezake, Izeberri taldearen digamos, proiektua izan dela, inzuzen diska deitzen den bezala, auzolan bat, ez? Eta ordan guk, atea izan dugu dena, guk lortu behar izan genituen ensaetzeko tokiak, orain badukagu lokal bat, gurea dena, baina dena izan da, guk jarri dugun indarroren emaitza, ez? Beti ongara, ez? Piskatola, gauzak saiatzen eta lortzen, eta izan da, odisea pixkat izan zen lehenengo urtetan, gauza guzti bezala, baina orain pixkat egonkortasuna lortu dugun orain ez, atzera begira, eta izan dela guk jarri dugun esfortzua ez besterik. Hori egia da. Horre gondino gehiago balio dau. Dakoa zuen lokal hortan zer klaseak emoteko erabiltzen duzue, edo behar da, erakusketa moduan ere, gelaren bat deko zue, edo horrelako zerbait? Lokal hori erabiltzen dugu, gure egoitza soziala bezala, ez? Elkartzen gara baita taldekideak bilerak egiteko, eta da, hor denetak egiten dugu, ez? Klaseak ematen ditugu baita, astean zehar, urrengo hilabetean hasiko gara urtengo kursarekin, baian ensaioak egiten ditugu, eta, gure, egoitza, digamos, ofiziala, edo hori da. Adibidez, gertatu izan zaigu, diskoa prestatzerakoan, gure lokala ez da oso handia, eta, pandemiaren eta asunto honekin guztiarekin, jan behar izan gara beste toki batzutaren saiatze da. Claro, talde handiagoak sartzerakoan, restrikzioekin, eta hola, jan behar izan gara beste toki batzutaren saiatzera, eta orduan, izan zen pixka jaleo, ez, bilatzena lekuak, baina, ezagunekin, adibidez, guk hemen Iruñeko Arrotxape auzoko konpartsarekin jotzen dugu askotan, eta, beraiek, erraldoiaken saiatzeko, dute olako toki handi bat, eta, ni izan ginen saiatzen baita,
Eta, bueno, hola ibili gara pixka asunto honetan. Baina bai, gure lokalean badugu hori ensaiatzeko egoitza da, eta goraan baditugu baita, bueno, pues badugu olako artxibo txiki bat, partiturak, liburuak eta beste batzukin, eta nolabait, bueno, erabiltzen dugu material guztiaren, hor biltzen dugu dena, bai. Taldean, zenbat laguntzari, Bueno, orain, bai eskolan daudenak eta, jotzen gaudenekin, hola, gutxi gora bera, 20 lagun edo izango gara. 20 lagun. Bai. Ondo. Eta ikasle asko? Bai, gaina denetari dugu, bai gazteak, bai helduak, bai faltan botatzen duguna, baina, bueno, gauza guztietan bezala, emakume gutxi daudela. Begira. Gure kasuan, 2 bakarrik ditugu taldean, eta bai gertatzen dena da, beste talde batzutan badaudela, baina, bueno, pues, tristeki zerbait anekdotikoa da batzutan. Ja, bueno, ia animatzen diran, Bai, hori da. Agian, bueno, geroztan animatzen badira gehiago, egin referente gehiago izaterakoan, ez? Orduan, abean gehiago animatzen dira. Baina, bueno, gure aletik, mundu guztiari irekita dago noski, bai. Eta alaitxo nun eukiten duzu, alaitxo? Bai, bueno, badugu burandi bat, ez dela guk nahi genuke, baina hainbeste alitan ateratzen. Eta, bueno, han badugu lokalean, eta, bueno, hor dago nahiko triste, zen ja 2019ko abendutik ez da irten. Eta, bueno, ja laster, emanaldiak baditugu da kalean, eta kale jiretan, eta gurekin ateratzen den. Gutxitan ateratzen dugu, azkenean, guk egiten ditugun emanalditan ateratzen dugu, zen, beste herri batzutara baldin bagoaz jotzera, adibidez herri bat dekorraldoiekin, erraldoi horiek izan behar dute nolabait protagonismoa, baina, guk hemen Iruñan adibidez, abendu aldean egiten dugu taldearen festa, deitzen duguna izeberri eguna, eta ardan egun hortan atatzen dugu, edo batzutan egiten da inauteritan, baita, badugolako, ebeltzen dugu lako maskota bezala, Ja. Futbol taldek duten bezala, dugu baita gurea, bai. Euskal Herriko zenbait herritan, badago ohitura, igandetan, igandero espada, hilean behin edo, esate baterako txistulariek, herriko txistulariek, diana egiteko, ez da, kaleetan zehar, eta ze gauza polita, ez? Dultzainerekin badago ohitura hori, non baiten? Holan, ez dut esango igande guztietan, baina hilean behin edo kaleratzeko? Bai, bueno, tokietako festak direnean, hori, leku batzutan alternatzen dira, txistuleriak eta dultzaineroak, ez? Egun batean batzuek, beste batzuek. Eta, bueno, nolabait, azkenean da, dultzaina beti festarekin lotzen denez, nolabaiko dei bat egitea da azkenean diana jotzea, ez? Gaur festa eguna da, eta orduan festa egun horrekin, musikarekin nastea. Guk adibidez batzutan, antolatzen ditugu hemen Iruña, deitzen diogu dianak lagun artean, eta egiten duguna da, kanpoko talde bati egiten dugu konbitea, eta orduan, irtetzen gara baigu, eta beste talde bat, eta orduan, aldezarreko karriketan egiten dugu lako diana, ez? Egiten dugu lako kale jiratxo bat, eta orduan nolabait, hain zuzen, ekimen politak direnez, pixkat ere hoiei bultzada emateko, ez? Zeren, azkenean ere hemen Nafarroan adibidez, dianen asunta biltzen da bakarrik jaiak direnetan, ez? Ez da askotan normalean nola igandetan egiten. Bai hemen Iruñan, Iruñiko gaiteroen taldeak, udalarekin duten intzermen batekin, irtetzen dira udaberriko igandetan, baina batzutan jotzera. Baina ez dago lako iturarik, dardan, hori ere polieta iruditzen zitzaigun, eta noiz behinka egiten dugu horrelakoak ere, bai. Eta horko, batez, ingur hortako komunikabideetan, eta dultzain entzuten da, noiz behinka, ala ez? Bueno, ez hainbeste. Azkenean, irtetzen direnean, adibidez prentsa eta olakoetan, normalean, adibidez, diskaren asunto hau bezala gertatzen direnetan agertzen da, ez? Irten gara hemen, egunkari pare batean, eta, beste prentsa digital batean, eta horrela, baina normalean ez dagoela finkatuta, edo irratietan, edo ez dagoelako, ez da hartzen. Eta entzuzen horregaitik, ez, beti lehen komentatu dana, ez, nahi dugu pixkatultzaina sartzea, horrelako normalizazio batean,
eta sartzea beste musika batzuk jartzen diren bezala, bueno, horretan badaukagu lana, Bai. Baina jatorria galdu barik, Hori da, bai, noski. Edarki. Bueno, gaur egun interneten bidez ez dago problemarik, hasi que irratia jartzen badabe inguru hortan, igandetan bitzat, igandero 11 laurden gitziagotan entzungo da doinu batzuk. Hori igandero, tarteik aparte, noiz binka ere bai, Hori da, primera, zabalduko dugu orduan, zuen deia, bai. Bueno, Aitor, ez dakit, gure partetik besterik ez, hoxe, zorionak emon, oso disko polita dela, disko alaster jasoko dugu disko osoa, oin badeko zu bialdutako pieza batzuk, Bai, hori da. Jarraian, hemen 3 ipiniko duguz, 3 pieza jarraian ipiniko duguz. Zure partetik besterik? Bueno, berriz ere eskerrak ematea, azkenan, esan duan bezala, ez gaude deituta olako, ezakito jartzen da india izatera, beraz, guretzako baitaldea, eta, bueno, kasunetan diskoaren proiektuaren zabalkuntzerako, guretzako, ezinbestekoak dira horrelakoak. Eta beraz, eskerrik asko interesagatik, eta, bueno, mi esker berriz, eta hemen izango gara nahi duzen arte. Adarto, bueno, basoi, mi esker, diskoa bialdu duzulako, doinuak, eta gure intzulei esan, hemendik aurrera nahi izen eskero, hemen txedogula, aize berri dultzaina taldea, eta euren grabazioak. Beraz, nahi da bene eskatu, eta guk ipiniko duguz. Aitor, basuri, mi esker eta segilanean. Eskerrik asko zuei, bai. Urrengo arte. Agur, bai, aio.